Kaixo egin Kaixo. Jenny, hemen txera. Zemur. Ondo, bai, gaur bero pixkat, ez naiz oso bero zalia eta gaurko beroak egin. Niako edo pela edo hortza pixka. Berotu nahi dunak, berotu da. Ja beroa baldin bado, ja guazabak entzen da. Hau gaintxebi, okrez bainago aktorea ezera. Bai, besteen bat gauzten artean, bai, azken aldian edo nire bizitzan parte handi bat okupatu dura, bai, aktore. Nondik dato aktore mundu bat. Ba, nik uste munduratu nintzen egileia, ze aktore, igual ikasten eta ja ofizio zela ez, nik uste lehenagostikan ja baneukala zen hori da, adibidez, amak eta aitonak eta beti dute denda bat horreztanko bat Pasaian Antxon. Eta orduan, bertan jendearekin tratuan eta egoteko eta askotan, nik uste aktore esena behar dezula pixka, mikroteatro nola ditu, baina jendeakin egotea eta toreatzea batzutan seguntzen nahi, eta gero ja, pixkanaka gero nik uste ikastola, diteken dituen gauzak antzerki gauzak, eta beti oso eroso sentitu izan zen zeu zer da, baina gero ja, 2004an hasi nintzen hemen Donostiako arte eszenikoen tailerran, eta bertan, 3 urte egin ditun, oso gustora, bertan ikasten, arma batzuk hartzen, eta gero ja, hortik gaina hasi nintzen lanean, gero nintzen arte eszenikoen tailerran lanean irakasle bezala, eta pixkat hortik hasi nintzen despegatzen. Eta zer izan zueleneko proiektu esan ezabegu profesionala. Bai, berez zugal lehenengo aldiola lan egin nula izango zen, justo 2004ko udara hortan, Olatzua bide, esan zian gaizu, La Cubana konpainiak behar du jende bat, eta zen Mami Iguana Be Famous obra, eta bertan figurazioa eta pixka bat horra asistitzen pixka txitxarea handitzen. Eta gero arte eszenikoen tailerrean hasi nintzen lanean, eta bertan zeuden ikasle beste batzukin, behiek montatu zekaten ingurumenua izeneko obra bat, eta bertan hasi nintzen lanean, eta urtik gane izan zen. Eta horretik gaurrea, obra beste baten antzentuko. Bai. Pasabete zen telebista beloba. Okrez benago bestela esan, Martinen asistinen. Bai, Martin Telesailan, Martin Telesailan, Nikola Sagasti, Mireia eta jende eharnekin, Etxibergarren eta bestein bat jendekin, eta hortxe, bitartean arte eszenikoen tailerran egon bitartean ikasten dela, hortxe, pixka Martinen, eta telebista, ez dakit, horren ondoren honitzela Goenkalen gauza txiki episodiko batekin, gero ja honitzen temporada erdi bat Goenkalen, baina uste Martinen honian indikan arte eszenikoen tailerran egola, eta hortxe, horre ginen, esan denboraldi oso politia egin zen. Zer denbora Martinen? Martinen nik uste nintzela bi denboraldi, nahoz ziur, bat bintzat bai, eta nik uste dut kapitolutxo batzuk gero izela. Eta zer moz, horko giroa edo? Nik oso horitzapenunak ditut, gero igual lanin izan dut beste produkzio batzutan eta beste gauza batzutan, baina zen familia bat ez dela, tratatzen gintuzten lan egiteko modu eta... Horre batzuk esaten dut, jozaba, montza, edan nahi urela, ez da hauek, badaukote hola, espiritu bat, eta denen artean hor, nintzat oso gustora nintzen. Goenkale, lehenengo atal bat, eta beba denboralde euri bat. Zelako papera. Bietan, honeiz bi gauzan, Goenkalen horrelako gauzak ematen ziren, ontziteken personaje bat, aktore bat personaje bat dieten, eta handia dute batzuta ez da. Orduan, lehenengo episodiko bat izan zen, hor nintzen abogado txungo bat, abokatu bat, korrupto bat ez da.
Eta gero ja bigarrenan, ja presentzia gehiagokin unean, ja nintzen Ignacio Torreluzea izeneko mafioso baten semea, eta ez dakitzea, eta du, ez nintzen kapitol guztien narratzen, baina horregoten nintzen, pixa presente, eduk nazuarakin, eta, ondo, hori esan, beste ritmo bat da, lehen egiten dut Martin, Martinek bai, hori ez, astean behineko produkzio bat izan da, eta guen kale, egunero egiten zen zehuzertzen, ritmoak eta gauzak, bai. Oso gustora, baina, desberdinak. Guen beti esaten dugu, zebatu hemen pasaia guen kaleko aizko, eta beti esaten dugu lan potente dela, Bai, horre bai aktore asko, trama asko, eta karo, bidenak kuadratzeko eta dena, nik uste ritmoek eta markatzen dituzten. Eta bidoia. Bai. Bai, horre bai beste aparizio txiki bat egin nun. Bai, ni gaina oso artikutzan dalia naiz. Bizikletan eta asko ibiltzen naiz, eta askotan bian ditzera jun, artikutzara jetxi, eta oso lasaia da gainera, eta... Gainera, hau bizitza edurne atua. Bai, edurnekin zorion eta auki lan iteko, eta... Zagitu hain zertan ibiliko da, baina hendik musu bat edurne. Bai, eta hasiera batean egin nun castinga, personaje nagusi batetarako, baina justu harrapatu zian, maite minduntaten egon garai batean, eta ez dakiz zer, eta orduan izan zen asteburu nahiko kaotiko bat, eta orduan prestatu behar bezala castinga eta hori, baina gero deitu zian beste paper txiki horretako, eta... Puizu porzentu hartu behar ziren. Hemendik aurrera? Hemen bideo bat. Ikusiko nozula, bai, bota. Ikusi. Sartu. Zein da gimnasiaren eta sexuaren arteko aldea? Zu baldin badakizu, esaidazu. Nik ez dakit. Gainera, zer da gorpu horren kontu hori? Joan beharra diat. Etxera joan nahi dut. Emaztea dagoeneko kezkatuta egongo da. Lasai, laster joango zara etxera. Zu gaur nire mutila. Gaur bakarrik, zu Hans. Nein, ich bin Stefan. Nein, Stefan noin. Stefan Alemanian izango da. Zu gaur hemen Hans. Hans Manuken. Bai. ¿De dónde viene? De visitar a un enfermo. En Francia. Es que no hay médicos en Francia. Sí que los hay, pero a las casas de las montañas a veces voy yo. Es más rápido llegar a través de la frontera. Documento. Militärische Acht. Lassen Sie von Western nicht. Perdón. Ha sido una equivocación. Freund! Freund, oixe, Freund. Hemendik ospa egiteko bada. Zortzi. Etzi. Azaila prest dago... Edezu tortilla? Zerrena da? Bastak azaraz. Bale, ordu bai. Ura pasako diazu? Gimnasioan altzean? Bai. Tú tranquilo, que en cualquier momento te cambia la vida. Carlomagno. Hau prest dago, Baina nik ez diat ezer jakin nahi. 200 abdominal, 40 kilometro zintan, eta sauna. Flipatu agatu dira. Dois permadas. Ni lan bilo irinaz. Ez dut ezer aurkitu? Ta, zerbait aurkitu zu?
Esan dizut ez zutela ezer aurkitu. Berdin du. Zer da gorpu horren kontu hori? Zer egiten duzu hemen? Zurekin hitz egin behar dut. Utzi sartzen. Zertara etorri zara? Zirkora joaten naiz edo beste norabaitera. Segun eguna. Bueno, hau ikusten zaitugu, da, hainbat eta komentatu dugu parti, agamentu kala, eta zuen aktore kameraitek zaila pizka bat dira, zeinek gelduko zinetuko. Ba, ez dakit, ze zaila da, da pixka bate bai aukeratzea zure seme-alaben artean, ez? Ezin den politiago, ez dakit zer... Nik uste bakoitzak bere terrenoan osatu dutela gaur egungo gineo, ez? O bintzat aktore bezala edo eman ditela, ez? Orduan, ez dakit, ez nuke jakingo zein nola... Ez dakit, ez dutzateke piztina botako batein datik nola... Eta, egitera zebe, egituzu gauza batzuk, Nun baina? egitera. Bai. Bai hor, bueno, adibidez, igual ez kutxunena, baina kutxunenetako bat igual papero egitena, por la Jura dels Gausek egin zuen hemen degustazion Tito Andrónico, Shakespearen obran inspiratua da hoi, eta berta oso paper, istripuz tokatu ditzaidan, ze justo paper hori egin behar zuenak, istripu bat eukizu, saietxa buskatu zuen, eta orduan ezin zuen parte batetan parte hartu, akzioa lurrea bota bertzelako. Eta orduan tokatu ditzaidan Masiano dela personaje bat, Tito Andronikokoa. Eta oso gustora, gaina, olako montaje batetan, zen tabakalera oindikan egin aurretik, berritu aurretikan, eta orduan zeukan bala kutsu postindustrial bat bezala denak, eta oso hori zapen honak. Bai, erdera, hemen zoritxarrez, o zorionez bai, ez zoritxarrez diot, nahiko nukelako alik eta gauza gehien bakarrik euskarazin. Baina zorionez bai, aukera badakazulako, beste hizkuntza bat lantzeko, ez dakiz. Eta bai, tokatu izan zaizkitola papertxoak eta gauza, igual ez izatean nire ama hizkuntza, igual jartzeizu beste puntu batean, nik uste Zailagoa da, Bai, eta batez ere igual hori, igual astentzialako epaitzen, igual gaztelea, igual azentua, ez dakiz zer, baina, bai, andaluz batek, bere andaluz regiarekin hitz egiten badu, eta gure esa eta gure errak esaten baitugu, hola xe. Gure Zetako, zatza. Baina, mila esker, eta denoi bezala, bizaluko dugu gustu bat gure ikusien. Noski. Apa. Apa Eugenia ahí.